Igor Elizburu, 54 urte, Elgoibartarra. Diagnostikatu nindutenean, gurpildun aulkiak bakarrik ikusten nituen. Laster amaituko nuen halako batean, hori uste nuen. Orain gutxi entzunion Bob Popi, batek ez duela amaitzen gurpildun aulkian. Bizitzen jarraitzen duela gurpildun aulkian. Eta perspektiba aldatu zidan apur bat. Hala ere, gurpildun aulkiek errespetua ematen jarraitzen didate. Distantzian begiratzen diet. Urte mordoxka bat daramatza Igorrek gurpildun aulkian. Horrela bizi da. Aulkian eserita egiten du aurrera. Txikitan futbolean egiten zuen zelaia inguratzen du orain bueltaka, bere bizikleta bereziarekin, handbikearekin. Elkarrizketa aurretik hitz egin genuen egiten dituen kirol eta probei buruz, Behobia Donostiaz edo eskiatzeaz, normal. Naturaltasun deigarriaz hitz egiten du bere egoerari buruz. Agian, aulkiari beldur diogunak besteok garelako. Batzuk hor geratzen gara. Berak aurrera egiten du, aulki gainean. Arratsaldeon, Igor. Bai, arratsaldeon. Eskerrik asko hemen zure esperientzia partekatzearren. Urteak dira ezagutzen zaitu dela. Bai, egizasun baiet. Lehen esaten nizun, ez? Askotan ikusi debejetzan, baina beti esaten nuen, jo. Igor zergatik dago gurpildun aulkian, ez? Ze hostia pasatu zaio mutillo honi horrela egoteko, ez? Bai. Kontatuko diguzu pixkat zer zan gertatu zena? Nik 18 urte nituanean motorreko istripu bat izan nuan, eta motor istripu horren ondorioz gurpildun aulki batian hau, paraplegia badakat, eta nik lanian hasi nintzen istripu izan eta gero, eta horregatik zuke zautzen geran garai hortatik, beti gurpildun aulkian ikusi jazu bai. Bai, eta nola gogoratzen dezu sasoi hori, istripuarena eta prozesu hori dana, nik istripua... distantziak ematen du perspektiba horrekin? Bai, nik istripua esan bezala 18 urtekin izan nuan, istripua izan da hilabete gutxi gora bera Donostin egon nintzen, izan dako lesidu horiek pixkata sentatzera, kontrolatze aldera, eta gero rehabilitazioko atal hori Toledoko ospitalian ninoan, paraplegiko zen, eta 7 hilabete nituan. 7 hilabete horietan azkenian elkartu ginean lagun talde bat, gaztetxua gineanak ere bai, eta gustatzen jakuna aktibidadia, azkenian kirola eta inguruan barrantzuan eta alakotxe gauzak, eta suertia eukinuan eta dakat inguruan dakaten familiziak asko lagundu izan ziala eta laguntzen diala, eta kuadrilla ere bai, dakaten kuadrilla, lagun kuadrilla, hauei esker, egizia zen, transformazio hori, ibiltzetik ziako adaptazio hori, egizia zen, erretza, entre komillazin jatan, berain laguntziari esker. Bai, orain, denboran atzera behiratuta, distantzia bat dago, eta errezagoa ikusten da, ez? Momentuan hortik pasatzea baina. Egizia zen urte asko dia nik gurpildun aulkian hauala, eta hasierako negar edo malaostizia horiek, egizia zen iztuta ditut, bizitzak eman dizkian gauza politxa hauekin, azkenean egizia zen hori aiztu bezala itzen da. Perspektiba kontua. Bai, hori da. Markel Irizarrek hori esaten zian, ez? Perspektiba kontua dela, ez nun jartzen dugun arreta batzuetan. Bai. Eta gauza txarra hauek batzuetan balio dute... Poliki hori da, azkenean, ipintzen duzu oreka batian gauza txarrak eta onak, eta nik usten dut bizitzak gauza on geixo eman dizkiala txarrak baino. Bai. Eta 18 urtekin istripua gertatu zen, zure emaztia gerora ezagutu zenduan. Bai. Nik nire diagnostikoa etorri zanean, nik lehenengo gauza pentsatu nuen izan zen, nire emaztia badijua. Ja. Badijua, baina zuri alderantziz. Bai. Ez? Hombre, nik istripua izan nuanean egitza zen, ez nuen pentsatzen, ez nesketan, ez ze izango zen nire bizitza, zen eguneroko bizipen horiek, bizitza hori aurrera matia. Azkenean nik ez nuen pentsatzen, hemendik 10 urtera nire bizitzaz izango dan, edo ez, azkenian zen egunerakotasun hortan bizitzia.
jun adaptatzen poliki-poliki nire biharroiek herriko gauzetara poliki-poliki jutia oitzen, eta ez nuen pentsatzen ze izango zen nire bizitza, baizik eta poliki-polikiko prozesu bat izan da, eta nik dago pertsona bat, esklerosi anizkoita daukana, Bob Pop, ezaguna, gidoilaria eta telebistan urtetzen da, eta arek esaten du, bera orain dago gurpildun aurkian. Eta arek esaten du, batek ez duela gurpildun aurkian amaitzen. Bizitzen jarraitzen du gurpildun aurkian. bai, Eta niri perspektiba aldatu zian, pixkat. eta gizaran, gure artean ere bai dago esaera bat esaten duana burua, osilia ez dala buruan eramateko, baizik eta ipurdi azpixan eramateko. Eta azkenian, zuten tezuazen bezala, ninixe zila batian, baina ez dakat buruan zilan izela, baizik eta ni azkenian hainbeste urte eta gero, zilana da gitxienekuan niretzat. Barneratu Bai, dago, totalmente, ja. bai. Ez? Eta orain zaude jandaik batian, bizikleta egokitu batian, kirolak ze punturaino, ze paper jokatu du hor zuretzat? Hombre, kirolak nire bizitzan beti izan dau papel oso garrantzitsu bat, pisu handiko aktibitate bat izan da. Kirolein aurretikan futbolian jokatzen nuan, eta futbolana pixkaian ekatzen hasi nintzanean mendixan hasi nintzen, eta mendixa momentu hartan istripuan aurretikan mendixa niretzako zen dana. Izia egunero baina asteko 5 egunetan mendira joten nintzen, eta mendixak asetzen zian hori istripua eta gero, erronka bat izan zen nola asetuko zian mendira jun horrek, nolako nuan adaptatzia nire bizitza berri ontara. Orduan leheno komento izuten bezala nire lehenguzu batek arek asko lagundu dira, eta arek esaten, jo Igor, adapta bia gera, nola mendira jun o nola ez. Eta bare proposatu zian probatzeko astuan ibiltzea o saldizian ibiltzea horrek, mendira juteko aukera bat emango ziala, eta nola ikusten nuan. Orduan pare bat aldiz probatu nuan saldizian ibiltze hori, baina egitza esan saldizia asko mugitzen da, eta ni ez nintzen ikusten mendixan hola ibiltzen. Orduan, gero eukin nuen aukera bat 4 eurotako motor bat probatzeko, eta 4 eurotako motorrek azkenian ematen zian askatasun handixea, mendixan ibiltzeko aukeri ematen zian. Orduan 4 eurotako motor bat ekarri nuan, eta nik adibidez 4 eurotako motor horrekin, da komendoetako lehenguzu horrekin, Andoni izeneko lehenguzuakin, nik orbea tontorrian dakaldo inda. Tipo ego ginen bizak motorrian, baimenak eta gauzak eskatuta parke naturala dalako, baina dakatin da Korbeako tontorrian lo, Urbixan, Karakaten, azkenian motorrak ematen zian askatasun bat ere bai, lehenoko sentsazio, antzeko sentsazioak ezberdinak, baina beste modu batera eukitzeko aukeri ematen zian. Ez pixkat aurrera egiten jarraitu, hori da. Eta bizipoz txiki horiek. Bai. Eta gero motorra eta gero, 4 eurotako motor hori eta gero eskiatzeko aukeri eukin nuan ere bai. Eskiatzen hasi nintzen lagunekin, eta eskiatze horrek azkenian josan gozada bat, lagun giro horrek eta zauzen gune leku horrek pasetzen zian pila bat. Baina bai ikusten niola bestalde batetik pegatxo bat ere bai, eskiatzera juteko horrek beti lagunen bihar laguntza hori ukitzia. Eta izan politxa eta adrenalina pila bat eta soltatzen dezu, baina nik nahi nuan beste gauza bat, nik bakarrik inalizateko aukeri izatia. Orduan probatu nuan bizikletia, azkenerako bizikletia probatutan akan eta geru eta geixo asetzen zian bizikletiak, eta eskiatziari hartutako golpien ondorio oso edadiagatik bildur pixkat hartu nion, eta orduan zinintzen geru eta geixo bizikletan, da bizikletak ematen dian libertadia beste kirolek ez dia eman istripua eta gero. Eta zure buruari erronka txikia jartzen joarzera bai hasieran buelta emateko pixkat egoerari eta gerora ere bizikletakin. Azkenean zupikatzen zera zure buruakin, eta hasiera batian igual Salorentzora jutia zana, igual 10 aldiz gelditzu nintzana, gero poliki-poliki orduak sartu dela kirol guztietan bezala,
ordu horiek, geldiune horiek juten zian gutxitzen, igual Salorentzora jute horrek ezian asetzen, hasieran asetzen zian bezala, eta gero juten zera erronkatxo luzioak ipintzen, zailtasun handitxoak ipintzen, da azkenean bai. Lehen esaten zenean, 6 urteko ume bat ere badaukazula. Bai. Nola bizi dezu aita bezala gurpildun aulkia egotia berakiko dagoen erlazio horretan? Nik hasieran, zan dizuten bezala, Andria zautu nuan istripua eta gero, eta urte batzuk gindua zenian bizitzen da guzti hori, umia eukitzeko prozesu hortan, oitz egiten hasi ginean garai hortan, nik nire bildurran itxuan, esaten nuan, azkenian haitxe izate horrek arduran dizia daka. Eta nik ez dakit egongo naizen alturan ume bat fundamentoz ezitzeko moduan, badakaten ez gaitasun honengatik. Alde batetik ikusten nuan baietz, baina beste alde batetik nire dudak suertatzen jatazen gai izango nintzen, ume bati eman biajaukon guztizia emateko hortan. Eta egizia esan 6 urteko esperientzia honetan, nik usten dut baietz. Diotela alnuana eta geixo ez dakit. Aldan gehiena, Hori da, bai. Eta nik usten dut umian nerekiko ondo adaptau dela, eta ni umiarekiko ere bai. Azkenean, piztine elkarrekin juten gera, bizikletan elkarrekin irtetzen gera, dia gustatzen jako zen kirol batzuk, eta bai. Nire atentzioa ditu zian, Eibarren ikusi ginean oain dela azte pare bat, nola ari zinean egiten pirueta bat, umia altzuan neukita zu gurpildun aulkian, hola, da esaten nuen, aiama. Ni beldurtu nintzen ikusitza. Baina egizia esan umia gozada bada, eta oso ondo moldatzen gera eta gustora, bai. Ni dakaten impresio bat edo, ez dakit nire buruan gainatzen ari nezen, baina pentsatzen dut, azkenean guri bizitzan pasatu zaizkigun gauza hauek, eurentzat ere badiala alako tresna batzuk, etorkizunean eure kolperen bat jasotzen baldin badute ere jakiteko aurrera egiten. Hortako bai, eta gero beste pertsonekiko beste empatia punto bat erakusten ere bai. Guk beste familia batekin hitz egiten, bere familiako aitxari iptuz batek eman ziola, eta iptuz bat eman zion, semia oso txikizia zanian. Orduan, seme horrek ja 18 urte zituan nik ezautu nuanean, baina amakin da hitz egiten, amak esaten zuen, seme horrek dakala empatia berezi bat, ez gaitasun edo egoera berezi baten dauan pertsona horiekiko. Eta nik konturatzen nahi zoi ere bai, nahiz eta 6 urte euki, tipo beti atentzioa deitzen diola, zian baten dizien pertsona bat, o kojo dizien pertsona bat, eta laguntzeko beti dakala beste puntu bat, bai. Sentido horretan, zuk uste duzu, zure semiantzat, erreferente bat aita beti da, baina izan lehikiala erreferente berezi bat edo, beste balore batzuk ere transmititzen dizkiola horrekin? Nik uste baietz, nik uste baietz. Ze balore ezingo nizuke eza, baina nik uste baietz. Nik uste dut askotan, proiektu honekin ere lortzea nahi detena dela, badaudela gauza batzuk, nahiz eta txikiak izan, jendearengan zerbait positiboa sortzeko aukera ere badagola, eta beste bat ikusita gurpildun aulkian edo eta hankaba falta zaiola edo dana dalakoa, horrengatik ere ikasi daitekela eta izan gaitezkela pixka pertsona hobiak, bihartik aurrera. Eta oin esatezula hori gurpildun aulkiko, nik adibidez, gurpildun aulki batian ikusi nintzanean, ikusten nuan, gurpildun aulki batian daun pertsona batek, pentsatzen nuan, ezingo zuela hain, nik haina gauza egin ditutenak, baina gurpildun aulki baten egote horrek ere bai, nik pentsatzen nuan gurpildun aulki baten entzauz, eta ez dakazu beste gabezirik, baina konturatzen zera bai dituzula beste gabezi batzuk. Ikusten diozula, alde positiboaz, gauza geixo aldituzula hain, nahiz eta hasieran pentsau ezetz, baina alde negatiboak ere baditzu, gurpildun aulki baten egote horrek, zuk ikusten duzu pertsona bat ziren da hona, eta erraten duzu, hori zin dibili. Hortaz aparte badauz beste gauza batzuk. Sensibilidadia eta beste gauza batzuk, hori ez dakizunak,
gero konturatzen zerala hori da hola. Bai, hor, azkenean ere prozeso bada. Bai. Eta 18 urtekin igual dauzkazu idea batzuk, Bai, eta orain ja 40 pikokin, hori da, bai. beste bat. Bai. Hor, bidean ere ikasten goiaz. Bai, totalmente, bai. Bai. Eskerrik asko Igor partekatzearren zure historia eta Ez horregatik zuri, eta espero deu historia guzti hauekin, beste egoera berdinean egoleik edan beste pertsonaren bati lagundu alizatia. hori da, horrela izan da dia. Vale, Eskerrik eskerrik asko, asko zueri.